Hemen aurkeztuko dugun bizio hau bide horri zabalago baten parte da. Euskaltzaindia Euskararen norabideari buruzko formulazioen lan kolektibo bat eratzen ari da. Eta horren baitan nire egokitu zait, nolabait esan da, etorkizun ikuspegiaren ardatzak marraztea, baina prozesua aurkitzen den une honetan, esan ezagun nire erantzukizunaren pekoak direla hemen aipatuko ditudanak. Ez dut aurkezten beraz Euskaltzaindiko prozesuaren emaitza moduan, baizik eta abiapuntuko ponentzia moduan. Badu validazio maila bat, kontraste taldean eta Euskararen arlo guztietako 40 eragileen aurrean aurkeztua eta oihartzunan jasotakoa delako, baina bidea egin behar du eta une honetan ni naiz ponentziagile moduan honen erantzulea eta ez erakundea. Etorkizun ikuspegi kontzeptua erabili dugu izenburuan eta kokatu dezagun, ezta? Nolabait bizio adieran erabiltzen dugu etorkizun ikuspegi kontzeptua. Etorkizun ikuspegia edo bizioa ez da etorkizunari buruzko ikuspegia edo gogoeta edo aurrikuspen edo asmo batzuk lantzea. Ez da etorkizuna marraztea. Ez da etorkizuna desioetatik lantzea ere. Ez da etorkizuna irudikatzea. Ez da aurrikuspen egokiak egitea ere. Hori dena bada, baina gehiago da, ez etorkizun ikuspegia. Esan dezagun, prozesu kolektiboetan eta bereziki arnas luzeko prozesuetan giza multzo bat kohesionatu, motibatu eta norabidetzen duen etorkizuneko hortzimugaren marrazkia dela, ezta? Guk hemen etorkizun ikuspegia deitzen diogun hori, ezta? Estrategia hitza erabiltzen dugu nonahi, gero eta gehiago eta nolanahi, baina estrategiak bizioaren alabak dira. Etorkizun ikuspuntu kalitatezko batetik sortzen dira ildo estrategiko eragile eta artikulatuak, eta estrategiak artikulatzen dituen norabide hori izango litzateke bizioa, ez da? Egia da, asko ugaritu direla nonahi, ez da, amiak eta kontzeptu estrategikoak, baina azken 25 urtetan zerbait ikusi eta ikasi badugu, izan da hori, ez da, nire kasuan, ez da, kooperatiba gintzan, edo gure unibertsitatean, edo oro har herrigintzan, norabideak ekoizteko defizit handi xamarra dagoela, nahiko kamustua dagoela, ez da, bizio gaitasun hori paradoxikoki nun nahi eta gero eta etengabeago plan estrategikoak egiten ari diren garai honetan ere, ez da? Bestelako ariketa batzuk eskatzen dituelako. Esan dezagun, ariketa konplexuenetako badala, prozesu kolektiboetan, etorkizun ikuspegiena, eta konbergentzia bat eskatzen duela, ez da? Nolabait 3 ariketen konbergentzia bat gutxienez, ez? Batetik, iraganeko gakoen ezaugarriak sakonki ezagutzea, nondik gatozen, bai? Eta digestio kritiko baten bidez integratzea, ez da? Horiek, iraganeko gakoak, norabide berrien sustrai moduan. Bestetik, egungo egoerari buruzko diagnostiko zorrotz bat eta ikuspuntu panoramiko eta liberen sintetiko bat izatea, ez da? Non gauden, zer ari zaigun gertatzen. Eta azkenik ariketarik zailena, ez da? Nolabait, norabide traktoreen edo trakzio gaitasuna izango duten iparrak marraztea, ez da? Horrek eskatzen du batetik informazio asko manejatzea, angelu ugari manejatzea, aurreko ariketa biak iraganekoa eta diagnostikoarena kalitatez eginak edukitzea aurrez, sormen dosi bat, baina hori ez da nahikoa, ez da? Nolabait ez da kontua sintesi bat egitea, baizik eta nolabait sintesiak izan behar du gezi forma, ez da? Guztiarekin posibilitate lerro bat marraztu behar da, eta posibilitate lerro horrek eduki behar ditu ezaugarri batzuk, ez da? Batetik,
ametsa edo proiekzioa edo utopia dosi bat, desio nahi duzunaren dimentsio eduki behar du, eta bestetik uste duzunaren gertatuko dela, uste duzunaren dimentsioa ere bai, ezta? Prospektiba errealistaren, realitatearen eta joerak ezagutzearen dosi handi bat, ez? Perspektiba eta prospektiba txirikordatu edo nahaztu behar ditu. Zentzu hortan esan ezagun, bizioa ekoiztea erraza dela, edo nolabaiteko amets bat ekoiztea edo formulatzea erraza dela, baina kalitatezko bizioa ekoiztea dela behar bada hemen kontua, ez da? Kalitatezko bizio batek izan behar duelako komunitate baten aktibatzailea, trakzio gaitasuna duena, motibatzailea eta bizigarria, baino aldi berean sinesgarria. Eta bukatzeko nolabait esan da, bizio batek izan behar du gakoak, ez gakoak, kako zentzu hortan, kakoak edo gantxoak uzten dituena hor estrategiak, estrategia hildo eta multzoak engantxatzeko edo lotzeko, ez da? Hori litzateke pixkat, ez? Egitasmo zabalago honetan hartu dugun asmoa. Hemen aurkeztuko duguna abisatzen dugu behin da berriz, sintesi bat da, are gehiago esango nuke, sintesiaren sintesi bat dela. Esango ditugun gauza askoren atzean gehiago dago, gogo eta luzeagoak daude, askotan liburuak daude, beste ponentzia partzial batzu daude, datu asko dago. Hemen ditugun mugengatik, sintesiaren sintesi bat azalduko dugu, oso kontziente izan da, gauza asko ari garela kanpoan uzten. Eta uste dut, entzuleari begira, ez dela hainbeste, ez dela hain importantea zer falta den, falta direlako hemen gauzak eta badakigulako falta direla, kontzienteki. Baizik eta galdera zuentzako gehiago da, ia hemen planteatzen dugun ezurdura egokia den. Ia egitura egokia eman diogun, nolabait, hemengo elementu multzoari bizio bati begira, ez da? Bestetik, hartzailea euskaltzaletasunaren mundua balitz, beste gauza asko ere esan liteke, baina kontua exigenteagoa iruditzen zaigu, ez? Irudikatzu dugulako bestelako funtzioak dituela, ez? Proposamen honek, gure geometria politiko askotarikoan, eta bestetik eragile gama zabal batean eragiteko asmoa duelako. Esan dezagun, sukalde lan konplexu batean kokatzen dela, aurkeztu nahi duguna. Ez dela sektore euskaltzaleak asetzeko egindako ariketa bat, ez delako exigentzia batzuk badituela, sensibilitate eta angelu posible asko kontutan hartu eta mugitzeko arrago bat sortzeaz ari garela. Hemen aipatu dugun bide horri zabalago horren baitan, eta hor kokatzen dela, nolabait ponentzia honi eskatzen dioguna, eta hori bizkarrean hartuz abiatzen garela. Behar bada hitzaldiko entzule hoi, iradokiko nizueke ez entzutea edo ez begiratzea hemen aurkeztuko dugun honi bakoitzak bere txokotik edo bakoitzak bere arlotik. Ez da erreza hori eskatzea, baina hori ere ariketa bada, ez da? Oda nor bere angelua edo nor bere txokoa, nor bere arloa, minutu batzuetan pixka bat ahaztea edo abstrakzio zabalagoa egitea, ez da? Uste dut hortik entzutekoa dela ponentzia hau, ez da? Orokortasun alegin batetik, ez da laguntzen badu, aitortzen dut niretzat importanteak diren zenbait txoko edo arlo batzuk ere hemen ez direla agertuko ponentzia honetan, edo nire honek duela urte ez gehiegi idatzitako gai honetaz idatzitako liburuan niretzat funtseskoak ziren gauza batzuk ere hemen ia ez direla ageri, ez? Behar bada hurrengo maila batean agertuko lirateke, baina ez marrazki nagusian, ez da? Beraz, hau esanik, sarrerako kokapen honen ondoren, has gaitezen mamiarekin, ez da? Estuki bizioaren formulazioa iritsi aurretik, beste hainbat elementuren egitura atzematen saietuko gara.
ohartuko zarete egitura hitza desente agertzen dela hitzaldian zehar, egitura horien sintesiak agertzen saiatuko garelako.